Kalitateko hezkuntza oinarrizkoa da pertsonen bizimodua hobetzeko orduan. Aurrera pauso handiak eman ditugu. Esate baterako, garapen bidean dauden herrialdeetan, lehen hezkuntzako eskoletan matrikulatu diren neska-mutil guztiak. Edonola ere, eskolara ez doazen asko daude oraindik. Haiek guztiek ez daukate lan duina aurkitzeko eta abusuak eragozteko behar den tresnarik. Leku gatazkatsuetan, datu horiek txarrera egiten dute gainera. Mundu zabalean, 103 milioi gazte daude alfabetatu gabe. Mexikon dauden beste biztanle. Horrez gain, haien 60% emakumeak dira. Eskola eremuak eraiki eta egokitu nahi ditugu. Irakaskuntza eskuratzea errazagoa izan dadin. Ondo prestatuta dauden irakasleen eskaintza handitu nahi dugu garapen bidean dauden herrialdeetan. Izan ere, giltzarria dira kalitateko hezkuntza eskaintzeko orduan. Beken kopurua ere handitu nahi dugu munduan. Dena dela, ezeren gainetik neska-mutil guztiek derrigorrezko irakaskuntza amaitzea lortu nahi dugu. Eta doakoa, berdintasunezkoa zein kalitatekoa izan behar da gainera. Neska-mutil guztiek dute eskubidea.